Bonifacio Alonso, Boni lagun eta arte adituentzat, orain dela 15 urtetik ona egin dituen azken lanak ditugu erakusgai Bilbon. Paisaiak, paisai eta pertsonaien barruan sartuta, figurazioa edo abstrakzioa. Zer den norberak erabaki beharko du trazo hauek ikustean. Zerbitzuari, hoteleko mandatu mutila, bateria, baina grinak bultzatuta Bonifaziori azkenean. Zoriak atea zabaldu zion arte munduan hasteko. Kolore argitsuko kuadroetan zein ilunetan, Bonifaziok irudi bakoitzean bere eguneroko bizitzaren errealitateak kontatzen ditu, bere biografia balitz bezala. Ondoratzea, Zoroen Mendotza edo Pinetadun emakumea, kaleetan edota bidaietan topatutakoi buruzko nobelak dira. Bonik iratxoa darama barruan, nahigabean marginatuen munduetara, gure barruko zen makurrenetara garamatza. Ulertzeko eta barkatzeko, plazer ilunetan murgiltzen da, tunelaren azkeneraino jotzen duen bakoitzean.